Kaixo, Inigo. Udako oporrak? Aurten galdakotik ekialderuz mugituko gara. Zer eskatuko zenioke ikasturte berrian herriko politika gintzari? Alderdikeriak edo alde batera ustea eta herriaren hobe beharrez jardutea. Sare soziali gustokoena? Twitterra bakarri dekot, eta udaletxeko gauzentzako eta erabiltzen dut bakarri. Ja, liburu bat? Liburu asko, ez dakit, gaztetatik asko, ez dakit, desberdinak lehidu doaz. Artekatzen dut euskara eta gaztelera. Kenengoa, Igon Martinen isiltasunaren itxasargia izan zen. Abestirik gustukoena? Hori momentuan araberakoa bai, eta adinean araberakoa, baina egi esan, ni berri txarrak eta kentzazpiegatzen nintzen, beraz, horietako bat, eta gero musika klasikoa bentzuten dut, Chopin, Beethoven, baina hori, momentuan araberakoa. Herriko zure lekurik ikutunena? Errekaldera joatenaz zarriten, lanaen ostean, apur bat lasaitzeko eta nire bolara goteko. Beste alderdi bateko zein politikari aukeratuko zenuke parrandan joateko? Agian, Victor, beragaz lasa hitz egiteko, edozein gauzataz, eta hori, gauzak argi hitz egiteko.